ikusi dezakezun bezala, hemen zuzenketa batzuk egin dizkizu, koloretan, eta orain komentatu egingo ditu. Hala eta guztiz ere, hartuko dugu testuaren parte hau, edo orrialde honetako parte hau. Ze hemen zure paragrafoak hartu ditut, eta gero nire letrarekin, beste letra mota batekin berridatze egin ditut. Orduan, paragrafoz paragrafo eta lerroz lerro beti bezala. Kaixoan, esaten duzu, aspaldiko, zuen berriak jasotzea posten nau. Lehenik eta behin behitu, aspaldiko, zuen berriak jasotzeak, ergatiboa behar du nominalizazio honek, posten nau, bale? Edo, esan dezakezu, zure berri jasotzeak posten nau, bale? Noiz voltatuko zara, heldu bezain laster dei iezadazu eta elkarrekin geratuko gara. Printzipioz, hau parte hau zuzenduta, ondo legoke, bai? Baina nik berridatze egin dizut, ikusarazteko, nola baita idazlan bat egiten dugunean, gauzak narratu egin behar ditugula eta saltza pixka bat ere sartu, Eta zure lehenengo paragrafo hau berridatzeta, horrela geldituko litzateke, beti ere nire estiloaren arabera. Kaixoan, aspaldiko, zure berri jaso izanak asko poztu nau. Hemen badaukazu jaso izanak, erderaz izango litzatekena haber recibido. Bestela jasotzeak ere baliogarria da. Zure berri jasotzeak asko poztu nau, edo asko kentzen baldin badugu poztu egiten nau. Ze aditzak hartzen du galdegaiaren funtzioa. Zenbo zabiltza Danimarkan? Hango jendea jatorralda, ondo tratatzen hau zaituzte. Eta garrantzitsuena, noiz voltatuko zara? Mesedez, zure abentura honetatik heldu bezain laster, dei ezadazu talkarrekin geratuko gara. Ikusten, berridazketa honekin, lehenengo paragrafoari beste esentzia bat eman dio, beste tankera bat, estilo bat.